jakina da krisi garaian aurkitzen garela, eta honek zera esan nahi dau. 7,5%-eko inflazioa estimatzen da 2022-rako, langabezia, etxegabetzeak, adibidez, 2021-an Espainiar Estatuan 41.500 etxegabetzetik gora eman ziren, indarkeria matxistaren areagotze etengabea, iaz estatu mailan 400.000 kasu baino gehiago erregistratu ziren, errepresio gero eta handiagoa, ondoez psikologikoa, egunean batez beste 11 pertsonak itzen dau bere buruaz beste, eta beste hainbeste die langile klasea gaur egun pairatu bidituenak. Aurrekoari gehitzen zaio, ongizate orokor bat bermatzeko alderdi politiko instituzionalek duten ezintasuna. Horrela, langileria guztiz babesgabe utziz. Egoera gordin honen aurrian gainera, ia pentsa ezin egiten jaku gizarte berri bat eraikitzeko aukera. Emeretzi eta hogei garren mendi ekutzitako esperientzia sozialistek, argitzi zauien sozialismoaren aldeko borrokaren bitartez, eskuratu zituela langileriak ordura arte lortutako aurrerapen eta askatasunko eta hondizenak. Azken finean, gure ustez, sozialismoa da ongizate erreal bat berma dezaken proiektu bakarra. Egun honen garrantzia kontutan hartuta, ezinbestuko ikusten dugu langile mugimenduak historian egindako ekarpenak gogoraraztea eta sozialismoaren gaurkotasuna eta beharrezkotasuna aldarrikatzea. Hori dela eta, datorren igandean maiatzaren lehenean Arrasaten egingo den mobilizazioan parte hartzera animatzen zaituztegu.